azkeneko 30 urteetan, hemen ikusi izan duela auzolanea, ikastola sortzen da izala, ikuiluak izatetik ikastola bat sortzeko prozesu hortan, udaletxeko lagileak eguntzia, hainbat jendere ginean, eta lotura horrekin hasi ginean, ikastola horrekin, eta horretik areba saskien kanpaina dela, eta zerbait antolatzeko dutako ikutangi nazional batean parte hartzen dugu ordu. Aurten ikusi genuen, usubilitarrak historia horretan partitikien nola badago, konpiatu bergin itulak ikastolako jendea, eta ordezkaritza bat etorri ere, badabe musikari, guraso, ikasle hoi, eta bestatzu guraso, ekitaldi hori azien eguale bateko, horrela udarregiko zuzendaria egon hori itzazta, nerea, hemen dikan udarregi eta zout artean zerbait sortze bali ongetorri izango da, eta bestela, loturo izateko aukera ematen nahiak, eta nerea, gero hemen udaletxeko kulturako jodik ere daukagu, orduan. Eskerrik asko, eskerrik asko antolatu zuen jaio antolatzetik, nik uste askotan, Siberuak edo iparraldeko ikastolek ere daken meritua, eta 50 urte dituzue, zoriona, eta izan daiteztela, izan daiteztela, bihar ditugun guztik, eta, eskerrak eman dituzuen lana, laguntzen, ezta? Eta, ongiet horri, gurera, hauxe da gure Udarregi ikastola. Ni bertako naiz, bertako ikasle izan dakoa naiz, eta bertan irakasle, eta, gontxe momentuetan zuzendari, gero berriz izango naiz irakasle. Eta, ikaslea, ikasle hoia, eta, hauek gontxe ditut ikasle, baina, eta, hola esen, azteko zoriontzekoa dela, ez? Zuek ere zuen errealitatean, egiten duzuen esfortzu hori, ez guk hemen erresago eramaten dugu, naiz eta guk ere baditugu oztopetxuak, baina, zuena, meritua. Eta, pixkat azaldu, dugu momentu honetan ikastolan dazkau, 674 ikasle, 3 eraikin eta manatuta, 0 urtetik 16an. Eta, 70 bat langile gea, gutxi gora bera. Eta hemen egoten dira, 16 urtera arte, eta gero ja gerturatzen dira, aldameneko herritara eta joten dira. Guk 50 urte, guk, baitere geixi hortxe da makizkigu, 50 urte pasetxua baitere da makizkigu, hasieran patronato bezala sortu zen, gero ikastola sortu zen, gero ikastolen elkartean sartu zen, eta jarraitzen dugu, ikastolen elkarteaki, beste ikastolekin batea elkarlanean, ezta? Eta zuen berri ere izaten dugu, saskiak diala, edo egutegia dala, atzo ere egutegi lasun saldu nitun, nahiako txokolatinak ere saldu ditugu, egutegiak ere saldu ditugu, eta, miska saiatzea. Eta nire lontxok esan duen bezala, bai, nahiakoa ere esan genian, eta zuen ere bai, edo zertarako gu prest, elkarlanerako, nahi izan ezkero zerbait egin bai daiteke ikasleekin ere, ez? Segurazki, guk 16 urte arte dazkagu ikasleak, zuek agian, igual lehenago edo bukatuko dute beraien fasea, baina, agian egin daitezke gauza politak. Eta, gu prest gaudela hortako behitzak. Eta hoxe, gainerakoan nola pedagogikoki, dakizuen bezala, ikastolak beti izan geha desberdinak, linea tradizionaletik desberdinak izan geha, ez? Sortu ginean ere, hemen benizatego Euskal Herrian sortu ginean elizaz aparteko beste eliza eta eskola publikoaz aparteko beste eskaintza bat eskaintzeko, eta noski eskaintza hori euskara utxiak izateko. Eta, hortan jarraitzen dugu, eta gainontzean, ez dakit, imaginatzen dut, zuen ikastetxetan bezala, berrikuntzak eta sartzen, eta, aldan ondoen egunerokoa egiten. Beti ikasle erdigunean jarrita, eta euskara ardatz izan da, denerako.
zoriondu, baita ere. Bonillo Mikel, nireak esan bezala udalde ikastolako ikasleogia, gaur egun Andoainen ere ikastola langile, eta orain udaletxea hasi horrein Euskal kultura eta gazteria alorrian nire aletxoa jartzen, eta pozgarria gala, guk ere amesten duen Euskal Herri hortan pixkat aletxoa jartzen nahian nontan, zuek ere ale jartzen zuen kera gara gala, oso garrantzitsua, eta oso eskertuta, eta pozgarria horako ekitaldi batean noteko aukera izatea. Lontxokin egun honen bueltan izketan hasi ginean, pixkat detaletxo bat, egitea politia izango litzakela itzen genuen, eta nahi okorritu zean beste ameslari bat, beste Euskal Herria amesten duen gure burondako Euskal Herri hortan aletxoa jartzen da bilen beste gizon bat etorri zaigan, Manu Urbieta, Zarauztarra dugu hau, eta Usurbilen urte asko da bere aletxoa jartzen ere, eta beak indu detaletxo bat zuentzako, pixkat mezu eder batekin, maite ditut maite mezu honekin, eta jarra izagun maite diun hau zaintzen, eta aletxo hauek jartzen, eta hau pixkat zuentzako detaletxo hau. Jartzeko zaborkulotxo honekin, eta ikastu. Ega zuegin biek ingeat, jakutz? Politea, Bai, oso politea. Mila esker lehenik eta behin honera gomitatzeagatik, mila esker Usurbilen eta Euskal hainbat lekutan Sibiroko ikastolen alde eramaten duten laguntza eta landuzia entzat. Guretzat beharrezkoa zaigulako ikastolak biziarazteko Sibiroan. Labur-labur Sibiroan bi ikastola dira, bat Txuritan eta bestea Lozen. 50 urte dituzte, 50 urte Mauleko Herriko Etxean ikastola hasi zenetik eta dozena bat ikasleekin, eta gaur egunean ehun bat ikasle gira. Buku hori ikasle horiak gira eta bai, beraz, 3 urtetik eta 11 urte arte bitartean. Eta gero Lartzabalera joaiten dira barnek alde guztiko kolegioa handelak. Hori eta eskertzen dugu eramaten duzuten laguntza esaten zenuen bezala aspaldianik, urteak eta urteak, baina urte medioz ere ala ere laguntza beharrean izaten gira, eta beti laguntasunak dioen bezala, badakigu Usurbilen laguntasun hori hor dugula, eta laguntza beti hor dugula, eta laguntza eskatzu eta laguntza eukitzen dugula, beraz. Mila esker komitatzeagatik, mila esker antolatzeagatik ere egunaldi hau, eta ondoko urteetan harremanak eukitzen jarraituko dugu azken 30-40 urteetan dukan dituen bezala, eta gian beste urtez ere alde bezala, baina hemen herri honetan gauza asko herri txiki, urra txikiekin eta ala horra egin dira, baina urrun eraman gaituzte urra txiki guzi horiek, mila esker, eta bai kantu bat, bai du kantari izagun batzu hor, eta bereekin kantu bat kantatu dugu. Eta egurati polita zen eta kamioi zuri heldu da. Espainiako matrikula. Anti jausten dira langile batzu, indonizuen langile, eta ez zirela turistak, hori saian bezala Siberuan, mendizaleak, eta batzuten nalako kamiseta bat Usurbilgo udala. Esnan bila joan eta ikastolaren eraikitzera Siberuetara ziren ginen alucinatua. Ez dakit Euskal Herriko historian inoiz izan den hola. Gipuzkoako edo hemen gaindiko udal bateko langileak bidaliak ofizialki edo ez dakit, bidaliak eta hori izan zen enetako marka bat hortan ez ginela eta ez girela hilak eta hori kasu. Dotore, izan da beste 11 eta bestien aipatzeko behar da jendea aipatu zeren zuek ez patzineten ikaskolen egiteko elizateke.